Holan titular bat eman marko banu, hau izan dela, behar bada, inoiz eduki dugun korrikarik jarraituena. Bai? Nik uste dut, orain arte, jendeak bai egin duela korrika beren herrian bizi izan duela korrika, jendea asko mugitu da korrika jarraiten, baina aurten bereziki nik uste dut jendeak jarraitu dela korrika une oro. Jendeak une oro bazekien non zegoen korrika, zer herritan zegoen, zer gertatu den, jarraipena edabidena eta edabiden elkarlana eta izugarri izan da, segurako taldea egin dugu guztien artean, eta titular bat azpimarratu beharko banu, hori litzateke. Nik esango nuke, edabide danok, ibili direla korrika jarraitzen, bai? Gurekin karreran etorri direnak bai, baina karreratik kanpo geratu direnak ere bai, eta bueno, aprobetxatu nahi dut nire esker ona adierazteko, gurekin karrerara etorri diren abide guztiei, hau da Hamaika Telebista, Euskal Irratia, Karroza Sarea, Berria eta Argia, gurekin etorri direnak, baina gurekin etorri zirenak ere bai, haiek ere egin dute lan aparta, izugarria eta elkarlanean, bai? Elkarlanean, azken batean, ibili gara danok irudiak partekatzen, streaming eta bota egin dute zuzenean, nahi izan duenak bota egin du beren edabidean, eta hori da komentatuko nukena. Bai. Zat korrika zer den? Hasteko amaitzen ez den bide bat, ezta? Amaitzen ez den bide bat. Ze korrikan ibiltzen gara, bakoitzak bere ritmora, batzuetan azkarrago, beste batzuetan motelago. Eta ni euskaldun berri moduan, bide honetan ibili naiz. Ez da jaiotze esama hizkuntza, baina ametsa Artzaiusek beren mezuan esan zuen moduan, ama hizkuntza bihurtu dut, euskera, eta netzako hemengo parte izatea eta hemen egotea eta zuei guztiei helarazteko zer den korrika eta zer suposatzen duen, etzako da hasteko ore bat eta amaitzeko pertsonalki oso sakona.